Plazaolako bide berdearen egokitzapen amaitu da Nafarroan Sarasa eta Iruña arteko azken zatia irekiz. Ingurumenak 5 milioi euroko laguntzak deitu ditu uholde arriskoak prebenitzeko. Iruñako herritarren arretarako buleoak AENOR ziurtagiria lortu euneko zerbitzu irisgarri gisa egiaztatzen duena. Nafarroko Kirolaren eta Jarduera Fisikoaren Institutuak emakume kirolaren kudeaketan parte har dezaten bultzatzeko prestakuntza ziurtatua jarri du martxan. Urrezko bi domina eta zilarrezko bat Nafarroko ordezkaritzarentzat lanbide heziketako olinpiadetan. Sandu zelai eraldatzeko proiektuen lehiaketak gehienez 3 jarduketa proposamen hautatuko ditu epaimahai tekniko baten bidez. Iruñeko udalak 9 udaletxe bizitza prestatu ditu zaurgarritasun egoeran dauden pertsonak hartzeko adingabeak dituzten familiei lehentasun emanez. Iruñeko udalak kontratatutako 4 lagun hasi dira dagoeneko ekainaren 9 Europako hauteskundetarako behar diren materialak prestatzen. Baztango udalak Iruritako Zokoako bidea konpondu du. Bide hau pasaten martxoaren 7 izandako euritek lur jauzia eragin zuen. Hortziralean Lekarozko Loziseko langilek manifestazio eginen dute Elizondon, arratsaldeko 6 aterako dira herriko plazatik. Gamazadaren inguruko solasaldia izanen da urtzegun honetan Elizondon Josu Txuekaren eskutik. Sarasa eta Iruña arteko zatia irekitzearekin batera Plazaola trenbidearen lehenengo ibilbidea egin daiteke, Nafarroa eta Gipuzkoa lotzen dituena. Bide naturala, bide berdea gisa egokitua. Jatorrizko 84 kilometrotik 78an. Rebeka Esnaola Kultura eta Kirol Kontseilariak bizikletaz egin du bide berriaren egokitzapena Alicia Etxeberria Gobernuak Nafarroan duen ordezkariarekin, Ana Ribas turismo zuzendari nagusiarekin eta inguruko udaletako ordezkariarekin batera. Inauguratutako zatia Iruñerriko 4 udal mugartetik pasatzen da, Iza, Berriobeiti, Berriozar eta Iruña. Bide berde hori erabilera publikorako da, komunikazio bide gisa eta lurraldea egituratzeko elementua da. Landagunen arteko lotura errasten du, natura ingurunearekiko kontaktua eta errespetua sustatzen dituen ibilbide baten bidez. Gainera motorizatu gabeko komunikazio bide bada, paisai edertasun handiko landa eremuen bidez. Landaredi biodibertsitate handiko eta aberastasun geologiko eremu batean inskribatuta dagoena. Ibilbide berriak garrantzi turistiko handia du Nafarroarentzat, izan ere landa turismoa sustatzen du naturaz gozatzeko gune pribilegiatu batean eta gainera bizikletaren turismori lotutako estrategi sendo bat indartzen du. Plazaolako bide berdea badator Plazaolako bide naturalarekin, Pirinioetako hegoaldeko isurialdea eta Eurobelorekin. Nafarroko Gobernuko ingurumeneko zuzendaritza nagusiak laguntza programa berri bat aktibatu du, guztira 5 milioi eurokoa. Foru komunitateko udalerri guztietan uholde arriskoak prebenitzeko eta egokitzeko ekintzak eta jarduketak egiteko. Funts horien helburua da aurre egitea prebentziozko estrategi batetik eta ez aringarri batetik klima aldaketak Nafarroan batez ere azken hamarkada hontan eragindako euri jasen eta uholden gorakada nabarmenari. Uholde arrisku hoiei aurre egiteko inbertsioak 5 milioi eurokoa dira guztira eta Europako Next Generation programaren funtsa jasotzen dituzten bidez. Lehen aldiz udaletara eta toki erakundetara zabaltzen dira hoie baitira deialdien onuradun nagusiak, zenbateko 88%. Diruz lagundu daitezken jarduretako batzuk honako hauek dira: motak atzera eramatea, uholdeak bideratzeko korridore berdeak sortzea, meandroak berreskuratzea, herritarrentzako alerta sistemak aktibatzea, hiri eremuetako azpiegiturak iragazkor bihurtzea eta egokitzea, edo herritarren artean prestakuntza eta divulgazio jardunaldiak egitea. Aurten uholdei aurre egiteko aurreikusitako jarduketa hoien artean Foru Gobernuak aurreikusten du halaber garbiketa lanak egitea eta ibaien ustubide ahalmena handitzea. Nafarroko hainbat eskualdetan dauden foru titulartasuneko 20 zubietan batez ere, goi eta behe herriberetan eta Lizarraldean, 140.000 euro baino gehiagorekin. Iruñeko herritarren arretarako bulegoak irisgarritasun unibertsaleko AENOR ziurtagiria lortu ehunean zerbitzu irisgarri gisa egiaztatzen duena. Felix Taberna lehen lehendakari ordea eta lehendakaritza eta berdintasun kontseilariak eta Joseba Asiain
Lehendakaritzako gobernu irekiko eta Nafarroko parlamentuarekiko harremanetako zuzendari nagusiak jaso dute saria. Michel Lumbreras Nafarroko eta Errioxako Aenorreko lurralde zuzendariaren eskutik. Gaur, Nafarroko jauregian egin den berrikuntza eta konpromisoa gizarte lotzeko zubia jardunaldiaren baitan. Nafarroko Kirolaren eta Jarduera Fisikoaren Institutoak hasi du Liderren Sarea programa. Kirolaren esparruko emakumei zuzendutako prestakuntza ziurtatua da. Beren garapen personala eta profesionala bultzatzeko. Helburua emakume kirol kudeaketan parte har dezaten bultzatzea da. Ikastaro online egingo da 20 orduko iraupenarekin kirol sektorera bideratutako 4 moduluetan banatua eta kirol klub eta federazioetan zuzendaritza postua betetzeko beharrezkoak diren gaitasunak indartuko dira. Modulo bakoitzak 4 orduko online prestakuntza malguaren zati bat hartzen du eta zuzeneko online saio bat. Adieraziteko egunean eta orduan ordubetekoa. Nafarroak emaitza historiko onena eskuratu du lanbide heziketaren Espainiako olinpiadetan. Spain Kills bezala ezagutzen direnetan, lehiaketan urrezko 2 domina eta zilarrezko bat lortu baitu. Urrezko domina jaso dutenek tutorekin batera Espainiako ordezkarizan parte hartuko dute mundu mailako World Skills lehiaketan. Hain zuzen ere irailean izango da Lyonen, Frantzian. Ondoren, Eurokills lehiaketaren ediziora joango dira Danimarkako Hernin herrira 2028an. Bueno, egunon guztioi. Iruñeko udalak atzo goizen aurkeztu zuen Sandu Zelai eraldatzeko proiektuen lehiaketa arautuko duten oinarri administratiboak. Lehiaketan epaimahai batek esku hartuko du. Hirigintza gerentziak kudeatuko du lehiaketa eta gehienez ere 3 proposamen aukeratuko dira. Proposamen bakoitzak 25.000 euroko saria jasoko du. Lehiaketa irailean edo urriaren hasieran ebatziko da eta gero, udazkenean, herritarren parte hartzeari irekitako informazio fase batekin luzatuko da. Saio eta lantegiak eginen dira eta bertan ekarpena jasoko dira, etorkizunean behin betiko proiektua idazteari begira. Lehiaketa honen helburu nagusia Sandu Zelai eraldatu eta berriurbanizatzeko estrategi bat lantzea ahalbidetuko duten ideiak lortzea da. Estrategia horrek jarduera zehatzen plan bat ekarriko du, denboran planifikatuta eta balorazio ekonomikoa eginda. Iruñeko udalak 9 udaletxe bizitza prestatuko ditu guztira, zaurgarritasun egoeran dauden personen gizartaratzea eta hobekuntza ekonomiko eta sozialerako aukerak hobetzera bideratutako esperientzi pilotu bat abian jartzeko. Housing Led izenpean proiektu horren helburua da antzeko bazterkeri profilak dituzten personen bizikidetza etxe bizitza arruntetan sustatzea, aterpetxetara eta bizitegi larrialdietarako beste aukera batzutara jo ordez. Gainera persona hoiekin lan eginen duten gizarte erakunden laguntza izanen dute. Persona hoiek gizarteratzeko jarduketa integrala eskaintzeko. Helburua da etxe bizitza hoietan adingabeak dituzten familia kalean ibilbide luzea egin duten personak eta gazte migratzaileak hartu ahal izatea. Haien arazoak ez baitira modu eraginkorrean konpontzen ari etxerik gabeko personei arreta emateko eredu tradizionalaren bidez. Etxe bizitzak esleitzeko garaian aldi baterako esleituko dira eta gizarte zerbitzuek gainbegiratuta. Lehentasunean emanen zaie familiei, kaleko egoeran denbora asko daramatenei. Gizarte enpleguak lanera bideratzeko eta gizartaratzeko lantaldearen bidez 3 gizon eta emakume bat kontratatu ditu ekainaren 17 arte. Europako Parlamenturako ekainaren 9ko hauteskundetarako hauteskunde kolegioetan jarriko den materiala prestatzeko ardura har dezaten eta hauteskunde operatiboa muntatzen eta desmuntatzen laguntzeko. Kontratazioan Iruñeko udalak lehentasuna eman dio enplegarritasun txikiko eta 55 urtetik gorako profilari. Kotizazio hilabete hoiei esker denbora kotizatu osatu ahal izan dezaten. Pasaden martxoaren 7an izandako euri jasak Iruritako zokoa bidean luizi bat eragin zuen 11 baserritara doan bideko lubeta ezpondan. Baztango udalak berehala abiatu zuen bidea konpontzeko ekinbidea, baserri hoietarako irisgarritasuna bermatze aldera. Dagoeneko kalteak konpondu ditu Baztango udalak. Martin Mindegiak zuzendutako lana Javier Alzogaray indusketa enpresak egin ditu eta 1.415 euroko kostua izan dute. Lekarozeko Loziseko langilek manifestazio eginen dute ostira honetan Elizondon. 2. greba izanen da hilabetean. Lekarozko Lozis farmazeutika enpresako langileak
Elizondoko karriketara aterako dira bertze behin, hitzarmen propio eskatzeko. Ela sindikatuak deitua herriko plazan elkartuko dira apirilaren 19an arratsaldeko 6. Langileen batzordeak kontsumo prezio indizearen araberako soldata igoerak eta lanaldiaren murrizketa eskatu ditu. Gaur egun, kimikako hitzarmen sektorialak arautzen ditu. Locis farmazeutikak 78 langilerekin hirugarren batzuentzat goxoki sendagarriak egiten ditu, batez ere, eztarriko afekzioetarako erabiltzen direnak, hala nola anestesikoak, antiseptikoak eta hanturaren kontrakoak. Baztango udalak antolatua Gamazada garaiko foruzaletasunaren hasiera mintzaldia aurkeztuko du Josu Txuka historialariak apirilaren 18an arratsaldeko 7 Arizkunenea kulturetxean Elizondon. Historialaria eta Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle erretiratua da Txuka.